Bideotutorial honetan erroldagiria eskuratzen ikasiko dugu. Ziurtagiri digitalik gabe, bakua edo nan elektronikoa bezala. Erroldagiria Gasteizen erroldatutako pertsonen bizilekua edo bizikidetza egiaztatzen duen dokumentua da. Zoaz izapidera. Horretarako, sartu vmarratxoge.eus/erroldamarratxoagiriagunean eta sakatu hasi online tramitatzea. Eskuratzeko bi aukera gertuko zaizkizu. Kasu honetan, identifika zaitez zure datu pertsonalen bidez. Idatzi zure nana letrarik gabe eta zure izena eta bi abizenak letra larriz eta laburdurarik gabe. Ondoren, sartu zure helbidearen kalearen izena. Azentu markarik gabe, letra larriz eta zenbakia zehaztu gabe. Egiaztatu kalea eta atariaren zenbakia. Eta sakatu onartu. Eta kito, hautatu banakako agiria lortu. Eta leio berri batean zabalduko zaizu. Agiria inprima dezakezu, posta elektronikoz bidali, odeian gorde eta abar. Gogoan izan, banakakoa ez den erroldagiri bat behar baduzu, bizikidetzakoa edo historikoa, ziurtagiri digital baten bidez identifikatu beharko zara. Bideo honetan hori egiten erakutsiko dizugu. Horretaz gain, gogoratu, telefonoz ere eskura dezakezula. 010 edo 905-16-11-00 zenbakira deituta, bak edo baku bidez identifikatuta. Edo, aurrez aurre, herritarrei laguntzeko bulegoetan. Eta autotramitaziorako makinetan, zure nan edo aiz bidez. Beste izapiderik egin nahi baduzu, soaz vitoriamarratxogasteiz.org/egoitza-elektronikoa webunera. Horra hor, zure erroldagiria.